Kaixo, arratsaldeon, ongi etorriak Sant Elmo Museora. Gaur daukagu gure barne begiradak zikloaren beste hitzaldi bat, eta egia esan, beti pozgarria da gure erakusketa iraunkorrari buruz hitz egitea. Baina aitortu beharra daukat, gaur inoiz, baina pozikago edo kontentuago etorri naizela, ze hitz egingo dugu duela gutxi erakusketa iraunkorrean gehitu dugun obra bati buruz. Eta ez edonolako obra, obra nire ustez oso ikusgarria, bertatik bertara ikusteko aukera izan dugu. Eta, gomendatzen dizuet alduzuenean, dakizu orain taldea handirik eta ezin dugula egin, baina alduzuenean erakusketa iraunkorrera joatea eta ikustea Maripaz Jimenezen bi aulki hauek edo ez, benetan obra esanguratsua delako eta zorionez orain ikusgai daukagulako, ez da. Eskerrak eman dizkiot ere Aneri, gaur Ane Lekuona Mariskal daukagulako gurean, gure barne begiradaken ziklo honetan, eta hitz egin digulako, bere lanildo horretan ez, presente dagoen artista bati buruz dela Maripaz Jimenez. Ane Lekuona Mariskal EHUko arte gradua egin zuen, gero arte garekidearen masterra egin zuen Madrilen, eta hainbat komunikazio, hainbat artikulu eta bat idatzi ditu, eta bere lan hildoa da 1950-1960 arteko euskal artearen berrikuspen bat egitea, baina beti ere azaleratzen emakume artisten garrantzi hori ez, eta zergatikan askotan ditugun ezagutzen edo zen olako ikuspegi androzentrista egon den gurean, ez da? Beste toki askotan bezala noski. Orduan, besterik gabe, eskerrak eman dizkizutan benetan etortzeagatik, eta, ziur naiz, gaur asko ikasiko dugula Maripaz Jimenezi buruz, eta, obra honi buruz, baina bereziki ez, garai hori eta testu inguru horri buruz, beraz, eskerrik asko. Ia entzuten da ez? Arratsaldeon guztioi, lehenengo eskerrak eman, Sant Elmo Museori zuei denoi gaur hona etortzeagatik, neiari, Anari, denei ez? Benetan, izugarrizko ilusio egiten dit, azkenean, ikerketaren lana bai da oso bakartia eta azkenean zaudela zure kontuekin eta horrelako kontuak hurbiltzen gaitu eta ikusten duzu zuri interesatzen zaizun hori ere bai, duela bere lekutxoa ez. Eta, pixka bat ja, hasiko gera, ze denboraz ere bai pixka torla justu biliko gera. Eta, lehenik eta behin, ez dakitzuek entzuna zenuten Maripaz Jimenezen inguruan, bai ez, lasai ez baldin badara entzuna. Ze nik esan bat dut ere, ikerketa hasi baino lehenago ere enuela ezagutzen. Eta aldiz bere inguruan ibili ziren gizonezko artista askoren izenak behintzat entzunez bai ez. Ari gara Txillida, Zoteizaz, Amable Arias, Basterretxea, Mendiburu guzti hauek datoz belaunaldi antzekoan, ez? Eta, horregatik ere bai, badela momentu ere bai aldarrikatzeko horrelako emakume artisten lekua, ez? Pixkat, nireak esaten zunaren arira, eta ikusteko ere bai, nik nondikan begiratzen dudan Jimenezen lan eta bere figura, pixkat esplikatuko dizuet, tesiaren ze lekutan edo kokatzen den Jimenezen hurbilpen hau, ez? Esan bezala, tesiaren helburua edo nolabait bada euskal artearen historiaren berrikusketa feminista bat egitea, pixka bat konturatzea, historia nola, noiz, nondikan, ze irizpideen arabera idatzi zen, horrek eragina izan duela garaiko emakume artisten aztean, ez? Hori izango zen, helburu bat, eta bigarren izango zen, hortan izan ziren emakume artistak aldarrikatzea, ez? Ezagutzea, hurbiltzea eta aldarrikatzea. Beraz, hortan kokatuko dugu Jimenez, ez? Eta, horrekin ere bai, aipatzea, niretzat oso importantea dela ere bai, ikerketa horretan genero ikuspuntua barneratzea, ez? Horrekin esan nahi dudana da, kontuan hartu behar degula emakume artista hauen lanetara eta bereien ibilbideetara hurbiltzerakoan, zelako garrantzia edo papera edo lekua daukan pertsona hauek emakume bezala bizi izan beraien ibilbidea, ez?
Horrek esan nahi du, kontuan hartu behar degula, garaiko estrukturekiko nola negoziatu zuten beraien burua. Ez gehiago, ez hainbeste ulertzea, zelako oztopo geruza izan zituzten, eta horiek gainditze modura ulertu beharrean gehiago izango da ulertzea garaiko estena horretan eta zeukaten aukeren artean beraien burua nola negoziatu zuten. Ikusiko dugun bezala negoziaketaren ideia eta estrategiaren ideia izango da behin eta berriro errepikatuko dugun kategoria batzuk. Eta, pixkat pentsatzen, nondikan posible nuen gaurko hitzaldia pixkat bideratu, iruditzen zitzaidan interesgarria edo aipatzea politikotasunaren kategoria, edo izaera politikoaren ideia, ez? Azken finean, leheno aipatu ditudan artista guzti hauen, gizonezko artista hauen historian edo garai hortako Euskal Herriko artearen historian aldarrikatzen da nolabait badagoela izaera politiko bat artista hauen lanetan, izan daiteke diktaduraren aurkako jarrera bat ukitzea, edo izan ziteken ere euskal kulturaren berreskurapen lako intentzio bat ukitzea, baina politikoa ulertu dela forma batean, ez? Badaudela beste, politikoak izateko beste forma batzuk, ez? Eta beraz izango da, ere bai deia bat berreskuratuko duguna gaur, ez? Eta, horrekin batera, hasiko dugu gaurko ibilaldia, esan bezala gaurko abiapuntua edo dala hau, ez? Berreskuratu dena eta ikusgai dagoena orain aretoetan. Eta, nik gaur ikusi dut ere lehenengo aldiz, eta izan da benetan, komentatzen nuen erearekin, benetan ikusgarria, ze asteko tamaina eta izan da, espero nuena baina askoz ere handiagoa, eta halako indar bat dauka, ez? Eta pixka bat, kontatzen genuen, ideia politiko honen arira, iruditzen zitzaidan, lehenbistan, kirisa honetako kuadro batean ez dagoela, edo ustez pentsatu genezakela ez dagoela izaera politiko hori, ez? Nik ikusiko banu lehenengo aldiz, ez nuen horrelako irakurketa bat egingo. Baina, pixka bat pentsatuz, eta beti ere, genero ikuspuntu erabiltzen baldin badugu, nolabait posibleko genuke hau konektatu adibidez, garaian emakume kondiziotik nola posible ditugun hauek irakurri, ez? Bi besaulkiak dira reklinatorioak, ez? Dira mezetako erabiltzen diren halako altzairu horiek, ez? Eta beraz, horrek ere eramaten nuen duen bentsatzera, garai horretan, azkenen gaude, frankismo erdian gaude, ez? Nola mezaren testu inguru ere bazen emakume sozializazio espazio bat, ez? Hori izango da, alde batetikan posible dugula horrela irakurri. Esateizu, nire irakurketa da erabat subjetiboa, eta beti hori euki buruan, ere ez da egia, baizik eta dela irakurketa posible bat, ez? Hori izan ziteken ideia bat, eta bestea ikusten nuen iruditzen zitzaidan, bi besaulki hauek nolabait ematen zutela, igual kokatuak dauden formaren gatikan edo ematen du erabiliak izan direla, ez? Nik esango nuke ematen duela hori, ez? Erabiliak izan direla, beraz, badagoela nolabait, ikusi ezin ditugun gorputz batzuk, bereien presentzia nolabait sumatu dezakegula, ez? Oraintxe bertan ez daudela ikusgai, ez? Baina, hor izan direla, ez? Eta horrek neraman ere ez dakit entzuna dezuten ez mamu presentziaren kategoria, edo deitzen da, ez, Delezek kontatzen duen jantologiaren ideia, izan ziteke nolabait esaten nuena, ez? Dela nolabait presentzia batzuk ez direnak ikusgai, baina beraien eragina edo badagoela alako, beraien aura edo handagoela, ez? Esan bezala da, ikusiko dugunaren inguruan, errepikatuko diren ideiak, ez? Mamu presentziarena eta beste emakume kondizioarena, ez? Garai hontan. Eta, esaten izan bezala, egingo duguna da pixka bat ibilaldi bat Jimenezen karrera artistikoaren inguruan, baina ez da bere ekoizpena askoz ere handiagoa da, ez? Geratuko naiz apuntoe batzuetan eta momentu batzuetan. Eta horretarako egiten dugu hasiera edo ni behintzat ikusten dudana badela puntu garrantzitsu bat ere ibilaldian izango dela erbestearena, ez? Adibidez, artista 75ean hiltzen, eta orduan bada garai hortako autobiografia apunte batzuk, eta horietako bat horrela hasten da, ez? Dio, nací en Valladolid en el año 1909, a los 6 años residía ya en San Sebastián y entre esta ciudad y Bilbao he permanecido siempre. Se entiende, quede claro, siempre que he podido.
azkeneko esaldi horrekin, pixka bat gogorarazten digu, el siempre que he podido, nolabait beti ezin izan zuela, ez? Jarri dut hori Kotxepengoetxearen orain ikusgai dagoen erakusketa baten argazkia, ez? Pixka bat testu inguratzeko, ez? Gaude, azkenean gerra zibilarekin, nola artistak ordurako semeak urte bete zeukan, eta senarra zuen Alfredo Bizkarrondorekin pasa ziren Frantzira, eta hortikan 1928an Buenos Airesera juntziren, 45 arte, ez? Eta iruditzen zitzaidan, hasiera beharrezkoa dela aipatzea Jimenezen erbestearen esperientzia. Azken finean eragin handia izan zuen bai bere ekoizpen artistikoan, baina ere nik uste dut handia bere artista identifikazioan, ez? Batez ere hori ere bai emakume artistengan interesgarria da ikertzea nola emakume hauek autoretza kategoriarekin daukaten harreman hori, ez? Eta, interesgarria da entzuzen Buenos Airesen astea bere ekoizpen artistikoa modu konprometituago batean, ze konturatzen gara bertan izan zuen formakuntza artistikoa izan zela garaian Gipuzkoa batean edo asko jota Madril batean, ze asko jotan ara juten ziren, ez? Madrilgo San Fernando Akademiara. Jasotzen zuten formakuntza artistikoa baizela oso izango dugu akademizista edo tradizionala, ez? Eta beraz, Jimenezek eukizun aukera esan dezakegu, ez? Askotan erbestearen testu inguruak ere bai batzuetan ematen du aukera horiek, ez? Naiz eta bai badakigun oso testu inguru gordina dela. Eta hori izan zen Jimenezen kasua. Ze berak ikasi zuen garaiko eskuelas libresen, eta ondoren ere bai Mercedes Rodríguez margolariarekin ere jaso zituen eskolak, ez? Eta batez ere izan zuen garaiko estena artistikoan zegoen halako mugimendu surrealistarekiko hurbilpen oso handia, ez? Eta horrek erabat eragin zuen bere hasierako lanetan. Hau da autobiografiaren beste zati bat, eta horrela kontatzen digu Buenos Aireseko garaia, ez? Entre 1938 y 45 resido en Buenos Aires, donde intensifico mi aprendizaje, dibujando y pintando en las escuelas libres y tomando parte muy activa en la vida artística argentina, participando en numerosas exposiciones y concursos. En 1943 realizo mi primera exposición individual con crítica excelente que califica mi pintura de surrealismo esotérico. Eta, jakina gutxi dira garai hortatik ezagutzen ditugun obrak, dakizkigunak dira ekarri zituenak, baina benetan jakinda garaian ukizuen bai prentsa horrekin eta baitare artista kontatzen digunarekin badakigu izan zuela halako harrera errekonozitu bat, ez? Hau dira erakusketa horretan ikusgai egon ziren lanak, eta horietan bai ikusten dugu nola artistak hasieratikan ukizuen halako giro surrealistarekin hurbilpen oso handia, ez? Oro har bere ikusten ditugu direla halako figura organikoak, batez ere silueta femeninoak daude oso presente, ez? Beti tono oso hotzak, onirikoak. Eta izango zen erakusketa berdinaren arira garaiko beste prentsa ohar bat, ez? Dio. 21 óleos de extraordinario interés en los que pone de manifiesto su vigorosa personalidad artística, sus originales medios de expresión y el exquisito sentido del color. Los contornos difusos y algunas sinfonías de color recuerdan vagamente a Marie Laurencin, pero Maripaz huye de la objetividad de la gran pintora francesa y realiza un arte sugestivo fuera de toda escuela y dentro de las tendencias más auténticas de los más modernos cenáculos. Aipu hauek arri dut batez ere alde batetik ikusteko, garaian oso ohikoa zen emakume artistak beraien artean alderatzea. Nolabait ematen du direla halako beste kategoria bat eta beraien artean alderatzea oso ohikoa zen. Ematen du halako esentzia biologiko negatik zegoela atxikimendu bat. Baina, kasu honetan, ez da tontakaria Marie Laurenzinen erreferentzia egitea, zein zuzen, ondoren bai jakinda Jimenezek bere artxibo pertsonalean gordetzen zituela margolari frantses, abangoarditetako margolari frantsesaren referentziak, ez? Nota barrak, argazkiak. Eta hori jakintzen, 2000 urtean egintzen, Jimenezen azkeneko horrela esan dezakegu erakusketa handia, izan zen Koldo Michelenan. Eta bertan komisariak ikusi zuten egin zuten halako arakatzea, ez? Artxibo pertsonalean.
ikusiko dugu ere bai, artxibo pertsonal horretan ere agertuko direla, bere irakasle izan zen Mercedes Rodriguerena, edo baita ere Manu Jamayorena, beste margolari batena, ondoren ere ikusiko duguna, ez? Eta orduan ere bai, bada nola bait, ikusteko ere bai, badaudela beste genealogia batzuk, ez? Ze askotan hori artearen historian gakoa da, ez? Ulertzea, artista batek nola daukan urrengoaren eragina eta urrengoak horrengoa, ez? Horrek azkenan legitimatzen duelako hildo bat, ez? Eta artistaren figura bat. Beraz, horrelako eraginak izan zirela jakiteak ematen digu aukera imaginatzeko beste genealogia batzuk, ez? Eta, bueno, hain zuzen, hau ja izango dira, erbestetikan bueltako lehenengo lanak, hauek, edo hauek. Eta hauetan hain zuzen, badago alako eragin, esan dezakegu zuzena, lagan zanenak, ez? Artista frantsesaren hola iruditegia izan zen oso famatua, batez ere bazirelako lako panpinatxoak ematen dute, ez? Beti oso azala zuria daukate, esan dezaku badakatela olako tono infantila edo nola bait, ez? Eta berez horrelako zantzu bat aurkitzen dugu Jimenezen erbestetik bueltarako lanetan, ez? Adibidez, alderatzen baldin badugu Buenos Airesen egin zituen lanekin, hemen neskatxa hauek daude forma aktiboan, daude edo jolasten, edo ez, daukate alako bizitasun bat, leno ez daukatenak, koloreak ere bai askoz ere biziagoak dira, baina oraindik badago horrelako surrealismoarekiko hurbilpen bat, ez? Horrelako katuko genuke. Txakurraren erreferentzia bada ere bai, garai honetan Jimenezen lanetan ikusten dugun zerbait, ez? Eta, adibidez, kasu honetan lan honekin ere bai ikusten dugu nola badukagun ere bai iturriak edo justifikapena ere bai irakurtzeko artistaren lan hauek ere bai pixka bat tono autobiografikoan, ez? Azkenean badaukagu adibidez hemen kasu honetan txertatzen du horrelako emakume margolari bat, ez? Halako iruditegi imaginario hortan, ez? Eta, esan bezala, ari garaia erbestetikan bueltarako garaian, eta esaten nuen bezala, niretzat oso garrantzitsua da kontuan hartzea, erbestearen garaia izan zela, ez bakarrikan bere ibilbide artistikoan garrantzia handia izan zuelako, ez? Horrelako hurbilpen artistiko horregatikan, baina batez ere edo baita ere artista bezala identifikatzeko orduan, ez? Izan zelako garai horretan benetan bere artearekiko halako konpromesu bat izan zuela. Azkenean, gauza bat ere oso zaila neurtzen emakume artisten artearen historian da nola edo nora aldugun kalkulatu profesionaltasunaren kategoria, ez? Ze hortaz bizitzea izan zen ezinezkoa edo oso zaila, ez? Baina aldiz, halako konpromesu bat izatea eta leku batetik bestera, galerietan, erakusketak egitea, lehiaketetan parte hartzea, bada identifikazio bat, ez, artista figura batekin. Eta hori izango da Jimenezen kasua, ze 55ean bueltatzen denean, jada hasten da, orduan senarrak bazuen alako ingeniaria zen, eta egiten zuten Bilbo, Donosti eta Madrilen arteko zirkuitua, beraz, orduko esten artistikoan erabat sartu zen, ez? Eta ez bakarrikan, esan bezala, erakusketak eta galerietan alako parte hartzarekin, baina baita ere garaiko intelektual edo pentsamendu aurrerakoia zeukaten figurekin, ez? Izan daiteke Jorge Oteiza bat, edo Gabriel Zelaia bat, ez? Orduan hasiko da beraiekin laguntasuna edo izaten, ez? Eta bizitza osoan mantendu zuen. Eta, pixka bat horrelan, eszenara nola sartzen den Jimenez, nik uste dut momentuarekin lotu behar dugula lan hau, dela bere autorretratua. Dela ikusten duzun bezala, 50 inguruko, ez? Eta, ez dakit nola jasotzen duzuen zuek lan hau, ze nik uste dut irakurketa asko egin daitezkela, ez? Azkenean, badauka horrelako tono surrealista horrekin, eta ematen dion dimentsio oniriko horrek ere bai, eramaten gaitu ere bai, egitera irakurketa desberdinak, ez? Baina nik astu honetan egiten nuen irakurketa alde batetik da, ulertzea, kasu honetan margolariaren paperean irudikatzen duela bere burua, eta horrek ere bai ematen digula aukera ulertzeko esan bezala, ez, bere horrela gizarteratzen dela, ez, artista moduan. Duela gutxi bila izan hemen Patricia Mayaio egintzun hitzaldi bat, emakume artisten autorrepresentazioaren inguruan, ze, udazkenean, egingo da erakusketa bat, baginan bagara,
Garaziansa eta Artea Berzenillak komisioetua, eta bada harlako berrikusketa feminista bat bildumatze politiken inguruan, eta horren ari dira egiten horrelako ekintzak ez. Eta horien artean esan bezala Patricia Maiaiok hitz egin zigun autorepresentazioaren inguruan emakume artistenan. Eta hor interesgarria da ikustea, nola izan den ere bai estrategia bat emakume artisten kasuan beraien buruak horrela aurkeztea gizartearen aurrean, ez? Azkenean bada aurkezpen karta bat balitz bezala, ez? Beste batzuk aldiz egingo dute beraien burua irudikatu intelektual bezala, edo goi klaseko emakume artista bezala, edo eder bezala, ez? Azkenean dira, gizarteak zer espero duen eta horren baitan negoziazioaren ideia, ez? Ze estrategiaren bidez aurkezten diren. Eta kasu honetan ikusten dugu Jimenezek hori, ez? Badagoela harrelako estrategia bat, non ikusten dugu artista bezala irudikatzen duela bere burua, ez? Kasu honetan, bi adibide ezagun hauek ekarri ditut, ikusteko nolabait autorretratuaren tipologian behin eta berriro errepikatzen diren eskema batzuk mantentzen dituela Jimenezek, ez? Izan daiteke 3 laurdeneko profila erabiltzen duela, edo adibidez Meninasen Berazkezek daukan misearen atzealdeko errekurtso hori, ez? Kontu minimoarekin ja erakusten digula margotzen dagoela, ez? Baina horrez gain ikusten dugu mamu presentzia horiek badaudela kuadroaren atzean, ez? Eta horrekin azkenen ikusten dugu olako dimentsio psikologiko bat gehitzen duela Jimenezek, ez? Nolabait ikusten dugu ari dela erabat hausten garaian emakume idealaren ideiarekin, ez? Edo ama bigaina izatea, ederra izatea, azkenen aurkezten zagu erabat oso soil jantzita, ez? Alako aurpegi tristearekin edo pentsakorrarekin, ez? Eta aurkezten zaigu bere beldur eta bere pentsamendu ilun horiekin, ez? Beraz bada nolabait, beste begirada bat erretratatzen dula, ez? Eta azkenean errealitate edo bihurtzen dela. Eta, bueltatuko gara, hori ez, erbestearen ostean egiten dituen margoen inguruan. Eta hauetan ikusten dut nik alako desberdintasun bat aurreko adibidekiko, zenolabait hasten da Jimenez bere lanetan arraza marka daukaten neskatxak irudikatzen, ez? Eta hau ez da kontu txikia, ez dut esan lehenago, baina Jimenez hijito familia batetik zetorren, eta horrek azkenean konturatzen gara beste begirada bat ari dela hemen artista aldarrikatzen, ez? Azkenean, konturatzen gara, nahiz eta garaian izan ziren irakurriak kontu txiki bezala, kontu infantil, femenino, dekoratibo, jostalari bezala, baina gaurko egungo begirada batetikan posible dugu esan hemen badagoela kontu politiko bat, ez? Adibidez, hauek izango ziren garaian oso egikoak ziren oharrak artistaren ganez. Hay como una tendencia exótica en todos estos trabajos, tanto de racialidad de sus protagonistas como en la opulencia de los decorados. La pintura de esta artista hay que verla con ojos infantiles y quien no pueda o no quiera verla así no disfrutará de su delicia, no la verá. Sus figuritas tan expresivas, tiernas, poéticas, etc. ¿Es? Esan bezala nik ikuste dut hemen, azkenean ari dena aldarrikatzen Jimenez dela tono autobiografiko batean, eta erabat modu berritzailean edo beste iruditegi bat, ez? Azkenean, kontuan hartu behar dugu, hijituaren estereotipoak edo iruditegi hori bazela eta garaian are gehiago, baina ari zaigula beste begirada bat proposatzen, ez? Eta ze forma aktiboan bere norberaren hortegatik datorrela, ez? Hau ekarri dut adibide bezala, hau da, ikuste duzute, garai berdintxuan, izango da Euskal Herriko beste artista bat, garaian Madriko San Fernando Akademian kontatzen zuen alako emakume hijitoa juten zirela eta beraiek egiten zuten azela modelo bezala hartu, ez? Eta horien irudiak egin, ez? Eta hau izango zen beste kasu bat. Elena Goikoetxea izan zela beste artista nafar bat eta kasu berdina da, ez? Hemen ikusten duguna dela, da hijitoaren irudi bat, baina bestetasun horretikan irudikatuta, ez? Horrek dakarren, estereotipo guztiarekin hemen izango zen, klase marginatu edo hortako gisa errepresentatzen direla, ez?
edo beste iruditegi ohiko bat, garaian gainera frankismo jakinda flamenkoaren eta mundu andaluzaren inguruan egin zuen halako proiekzio turistikoa edo, ez? Formo exotikoan, ez? Edo erabili da fen fatalaren iruditegia, ez? Azkenean, konturatzen gara, zeudela halako iruditegiak, baina Jimenezek proposatzen diguna dela beste bat, ez? Eta hori iruditzen zitzaidan, oso interesgarria dela kontutan hartuta, horrelako lanak ere izan direla gure artearen historian, ez? Eta askotan ez ditugula begiratu edo ez ditugula aintzat hartu, eta kontatzen ari digula ere bai gizarteko aniztasunaren berria ematen digula, ez? Baten du zerbait asmatu dugula eta ez aurretikan ere bazegoen. Eta, hau izan diteken ere erabateko ideia edo, baina esan bezala bere artxibo pertsonalaren ere bai aurkitzen zen Maruja Maio margolariaren referentziak, ez? Eta gainera oso ziurra da, ez elkar ezagutzea, baina bai Jimenezek Maruja Maio ezagutzea. Zazken finean, garai berdinan egon zen Maruja Maio erbesteratua Buenos Airesen, eta garaian oso arrakastatxua izan zen. Hemen 60. hamarkadan hasi zen bere izena berriro entzuten, baina garaian Maruja Maio izan zen oso arrakastatxua, ez? Eta beraz, Jimenezek ezagutuko zuen bere lana, hori segurua da. Eta adibidez ere bai, gerra aurretikan ere bai, Donostian egon zen erakusketa importante bat, garaiko surrealistena, eta hor jakina da ere bai Jimenezek ezagutzen zuela bere lana, ez? Eta nolabait izan daiteke bere eragina edo bere behintzate referentzia hori edo nolabait bazeukala Jimenezek ere bai kontzientzian, ez? Maruja Maiok bere iruditegian erabili zituen. Halako zuriak ez ziren emakumeak eta modu positibon edo modernitatearen irudi bezala erabilita, ez? Zatiteke mujer con cabra edo berbenan, ez? Beraz, berriro voltatuko ginen konektatzera genealogien, beste genealogia horien aldarrikapenean edo, ez? Eta, testu inguru horretan kokatuko zen, gaur daukagun aitzakia, Bibe Saulkiena, berriro ere konektatu behar dugu horrekin, ez? Jimenezek garai horretan lan surrealistez gain egin zituen horrelako altzairuen edo errepresentazioak, beti horrela tono badukate horrelako tono kubista bat, ez? Fondo horiekin, eta batez ere garatzen duela halako lenguai oso pertsonal bat, ez? Dela oso bere oso ezaugarria direnak. Eta, pixkat aipu egarri dut konektatzeko eta konstientizateko Jimenezek hasieratikan zelako garrantzia izan zuen edo zelako presentzia izan zuen gareko estena artistikoan, ez? Zesan bezala, iruditzen zaite zela bat ere justoa, gaur apenas ez ezagutzea eta garaian benetan izan zela emakume bat, izan zuela ondoko, batez ere sistema artistikoarena, sariak eta asko lortu zituen, baina batez ere berrikuntzea plastikoan alde ibili ziren artisten estimo osoa zeukan. Aipu hau, dator arte basko liburutikan, dela erbestean egintzen liburu batena, zer jakin hau, kontuan hartu behar dugu, garaian euskal arteaz hitz egitea, Espainiarra ezen arte bat hitz egitea, ezinezkoa zela, ez? Orduan horrelako saiakerak emango dira erbestean, ez? Eta kapero txipik dela egileak kontatzen du, nola Jorge Oteizari galdetzen dion, ia nola ikusten duen garaiko esten artistikoa, ez? Eta horrela erantzuten du Jorge Oteizak. Pero al preguntar yo al escultor Jorge Oteiza, en 1952, por carta su impresión sobre el arte en Guipúzcoa, me contestó: el arte en Guipúzcoa empieza a despertar. Un gran valor nuevo, el pintor donostiarra Francisco Fray Javier de Ulate, otro tremendo valor, Agustín Ibarrola, de Bilbao, dos pintoras guipuzcoanas, Maripaz Jiménez de Vizcarrondo y Menchugal, los dos hermanos, pintor y escultor Chillida, etc. Eta jarraitzen du listak. Baina pixka bat egiteko alderatzeko, zegoian kokatzen zuen Jimenezek, Oteiza Jimenezez, oso hasieratikan. Esan bezala, beraien harreman oso estu izan zen, baina oso hasieratikan izugarrizko estimo izan zuen Jimenezek, ez? Eta, orain iristen gara, Jimenezen ibilaldi artistikoan den erabateko austura bat, baina hasten dela ere bai beste garai oso potente bat, eta ikusiko duguna berriro ere politikoaren izaera hori, eta ere bai genero irakurketatikan ere bai ikusiko dugu dela oso garai interesgarria, ez da abstrakzioarena.
Eta, pixka bat konektatzeko nola lotzen diren bi kontu hauek, nik uste dut pixka bat atzera egin behar dugula eta pentsatu nola gizarteratu zen abstrakzioa. Zer, azkenean konturatzen gara dela beste ariketa plastiko bat, baina garaian nola gizarteratu zen eta nolako erantzuna izan zuen esten artistikoan eta horrek erabat aldatzen du kontua, ez? Azkenean, ari gara, 20. mendeko abanguardietara atzera egin behar dugu, eta hor konturatzen gara, ezela inolako tontakeria nola lehenengo artista abstraktuak edo ezagunak diren lehenengo artista abstraktuak nola proposatu zuten edo nola aurkeztu zuten beraien praktika artistiko hori. Hau da, aurkeztu zuten halako gainditzen modura, ez? Modernizazioaren ikur bezala. Modernizazio hori zen figurazio askatzea eta abstrakzioa jartzea. Zen halako nolabait dekoratibismo alde batera ustea, ez? Eta ordena arrazoia jartzea gainetikan, ez? Izan zitekeen, azkenean da dikotomiaren ideia oso presente dagoela. Esan nahi dut. Pasioa, ez? Gainditzen da arrazoiaren bitartez. Lerroa da importantena eta kurba gaitzesten da, ez? Adimena gorputzaren gainetik. Azkenean horrelako dikotomiak presentzia handia daukate, ze gainditzearen ideia da, ez? Nahi dena da lortu ordena nastearen gainetikan. Eta, horri ulertzen dugu dela dikotomia bat, baina, horri horrela aurkezteko, suposatzen zuen artista hauek beraien lanen teorizazio oso importanteak egiten zituztela, ez? Nolabait, bazegon halako justifikapen ideia bat, eta hain zuzen ikusten baldin baditugu nolakoa diren 20. mendeko artista abstraktu garrantzitsuenak eta badago halako gizontasunarekin oso identifikazio fuertea, ez? Dira oso gizon seguruak, hotzak, ala nolabait oso seguru daude beraien ideia teorikoena, ez? Horrek garrantzi handia dauka beraien lana legitimatzeko orduan, ez? Azkenean ere bai da halako intelektualaren irudi maskulinoa, ez? Eta konturatzen gara horrek badaukala harrelako eragin handia ondoan zauden emakume artistak puntu horretara edo figura horretara ezin zirela iritsi, ez? Badago harrelako azkenean da ulertzea mugimendu abstraktuak izan zuela gizontasunaren markarekiko lotura handi bat, ez? Eta, hori behin pixka bat ulertuta konturatzen gara, jada 50. hamarkadan Jimenezek aste abstrakzio lanak egiten badela harrelako kontu bat, halako ustura bat. Jakina da artistak jontzela Parisera 58. urtean, eta hor pixka bat hasi zuela bere abstrakzioarekiko ibilaldia. Eta, ere bai jakina da, artistak abstrakzioarekiko ibilaldia egiten duela, oso interes handia zeukalako, kontu zientifikoetan, astronomian, matematiketan, ez? Halako irakurketa politikoetan ere bai ulertuta, ez? Eta, hor ere konturatzen gara, frankismoak zukan femenitotasunaren ideala ez eto zela bat, horrelako irakurketekin, ez? Beraz, ez da inolako tontakeria, horrelako garai goztiarretan, emakume artista batek horrelako lanak egitea, ez? Nik uste dut hori egin behar dugula esfortzua konturatzeko zer suposatzen zuen garaiko esten artistikoan horrelako lanak aurkeztea, ez? Gainera, jakinda, esan bezala, Gipuzkoako momentuan orain, ari gara hori 50, 60ko hamarkadan abstrakzioa izan zela ulertuta, nolabat sistema artistikoarekiko berrikuntza bezala, ez? Holako austura jarrera egon zen oso presente. Berriro ere da jarrera politiko bat ere bai, ez? Eta karritut halako loturak, hau izango zen ez, Txididaren lan bat, ikusteko testu inguru honetan murgiltzen dela Jimenezez. Azkenean ez dela hitz egin aski, Jimenezek ondoko artista ezagun hauengan izan zuen eraginaz. Eta elkartrukeaz, jakina, baina Jimenezen izena ematen du genealogia horretatikan izan dela erabat bazokoratuta, ez? Hortaz, leno nirekin hitz egiten, nik bai ikusten dut badagorrela pixka bat pentsatuz zergaitik handiren hain ezagunak ondoan zituen halako gizon artista batzuk eta bere izena hain ez ezaguna izatea, nik uste dut badela oso gakoa artista noiz hiltzen. 75ean hiltzen Jimenez, eta horreken ematen gaitu pentsatzera,
Claro, garaiontako artearen historia hasitzen garai hortan idazten. Hau da, frankismoaren bukaeran ez, aldenen momentu horretan, aldenan lehenengo aldiz, edo hasteko, Euskal Herriko artearen historia modu, esango dezakegu abertzalen edo, aldarrikatzen. Eta, karo, horrek eraman zuen, garaian antzauden artista askok, bere burua edo izan zutela alako legitimazio prozesu bat, ez? Izan zuten parteatze oso handia garaiko giro sozialetan, giro artistikoetan ere bai, ez? Erakusketak egin zituzten, bildumatze politikak hasten dira museoetan eta eraikitzen, eta beraz artista hauek, ari nahi hitz egiten, ezagutzen ditugunak, ez? Txidida, Basterretxea, Amablea, Arias, ondoan zituen artista guzti hauek badaukate harrelako prozeso bat, nolabait beraien izen ere bai goraipatzeko aukera daukatela, ez? Eta Jimenezek aldiz, ez. 1975an bai izan zituen halako erakusketa, omenaldiko erakusketa importanteak, baina horrez gero asko zokoratu zen, ez? Eta nik uste dut hori bai dela gakoa ulertzeko barrolako arrakala hori nondik datorren, ez? Ur pixka bat. Adibide honek adibidez, erakusten digu pixkat esaten nuena, ez? Nola abstrakzioa izan zen garaian nuen lortuta haustura bezala, eta haustura bat politiko bezala, ez? Hau izan zen, 1979ko Gabonetan egin zen erakusketa bat, izan zen kontra erakusketa bat. Ze garaian Gabonetan beti zegoen Gabonetako lehiaketa, zela garaiko sistema artistikoan urtero egiten zen erakusketa importante bat, ez? Eta hauek proposatu zutena izan zen Amable Ariasen estudioan halako erakusketa alternatibo bat, gehienak ez guztiak zirela abstraktuak, ez? Eta adibidez, hemengo aipu honek dela Amable Ariasek nola gogoratzen zuen, pixkat kontestuan jartzen digu, ez? Dio, aquí nos juntamos por primera vez en la inauguración, no solo artistas, sino que estuvo la izquierda de entonces. Fue un éxito. Está todo lleno. Maripaz Jiménez, contentísima, comentaba que había venido Luis Martín Santos. Fue la gran ruptura. Ez? Pixka bat konturatzen gara ez dela tontakeria, ez? Garaiko abstrakzioaren kontua. Eta berriro konturatzen gara, badagoela horrelako haustura bat Jimenezengan garaiko genero rolekiko, ez? Zemakume bat, garaian gainera, ondoan zituen artistekiko, belaunaldi zaharragoko emakume bat zen, ez? Halako bada nolabait erakusten digula Jimenezen jarrera ere bai zein zen, ez? Hau dira bere ia azkeneko lanak. Eta bueno, guzti honekin, eta pixkat hasieran esaten nuen negoziazioaren ideia, eta ez, ulertu behar ditugula, emakume hauek nola egin zuten bere bideia, garaiko estrukturetan. Garrantzitsu iruditzen zait pixka bat ere bai kontuan hartzea, inguruan nolako giroa zeukan Jimenezek, ez? Hau da, bere Alfredo Bizkarrondorekin argazki bat, eta intzuzen iruditzen zait garrantzitsua, aintzat hartzea, benetan izan zuela bere senarraren babesa bere bilaldi osoan, ez? Dela zerbait kontuan hartzekoa. Eta azken finean esen ohikoa garaian, ez? Ze jakina da beti animatu zuela bere egite hortan, adibidez elkarte artistikoan Alfredo naiz eta bera ingeniariari zen, baina antolamenduan parte hartu zuen. Edo adibidez gutunetan askotan sinatzen dute biek batera, ez? Nolabait erakusten digu badagola harrelako garaian ohikoa, tamalez ohikoa ezen harreman berdintasunaren inguruko harreman bat, ez? Eta, karo, hau ez da tontakeria, azken finean kontura batu bargara zein zen emakume hauen sozializazio espazioa, ez? Eta bidez horrelako, ez dakit aukera esan, baina bai halako bideak edo irekitzea, adibidez izan ziteken, garaiko giro intelektual eta ezkertiarrekin halako harremanak izatea, ez? Adibidez ikusten baldin badugu argazki honetan, baina da gauza bat errepikatuko dena benta berriro, dela halako giro aurrerakoietan emakumeak sartzeko beti izaten zela bikotearekin batera, ez? Adibidez,
kasu honetan da Jimenezen etxea, ze hori ere jakina da, bere etxea izaten zela elkargune oso garrantzitsu bat garaiko giro intelektualeko pertsonetan, eta nola beti emazte paper horrek ere bai lagundu zuela kasu askotan emakume hauek olako ekintza eta olako espazioetara sartzeko, ez? Eta, hain zuzen, hau da Jimenezen azkeneko elkarrizketa izango zena, eta bertan horrela kontatzen du, ez? Dio, senarra zoragarria dut, beti errespetatu izan dit, bai lana, bai neure izaera. Ez nauzu etxeko Andreona, ez dut etxekin sukaldea. Seme bat izan dut eta margolari da hau ere. Eta pozik naiz, nire bizitzan margotzen egin dudan lanaz. Azken finean ere bai honek ematen digu aukera pentsatzeko, nezetak gizartearen aurrean, zeukaten arrelako familia normatibo bat, ez? Azken finean gizona zen ekartzen zuena etxeko sostengo ekonomikoa zena, baina eta Jimenez izango zen amatasuna eta etxeko zaintza eramango zuena, baina horrelako irudi horren atzean, zegoela ere bai generoen rolen austura edo nola baiteko negoziazio hori, ez? Eta, hau izan da kasualitate oso polita, ze argazki hau, Jimenezen argazki hau atera zuen Kotx Bengotxeak, dela, no aipatu dudan, eta hemen horren ikusgai dagoen erakusketaren abia puntua, ez? Eta, ekarri detorengo atalitxorako ikusteko pixkat ere bai, berriro ere bai, praktika hori egiteko jartzeko testu inguruan zer suposatzen zuen emakume artista gisa aurkeztea gizartean garaian, ez? Eta ulertzeko horrek zelako garrantzia daukan eta nola horrek baldintzatzen duen bere lanen irakurketak ere bai, ez? Kasu honetan, da 54ko Teresa zen aldizkari femeninoetako bat, eta bertan egiten da reportaia Jimenezeri, ze horrek ere bai erakusten digu, zegoela harlako errekonozimendua, ez? Eta, interesgarri egiten zitzan ikustean nola ateratzen den hemen Jimenez erretratatua, zeintzu zen ikusten da, ez, alako estenografia oso prestatu bat da, ez da horla batean aterako argazki bat, badagola, baten duera bat konzentratua dagoela Jimenez, oso forma soilen jantzita, ez, aurpegia da gehien erakartzen duena, baina batez ere dago bere horretan, ez? Eta hori, eta kontutan hartuta, nolakoa zen ere bai frankismoaren inguruan ematen zen bisualitatea konturatzen gara, hemen dagoen ideal femeninoetako bat dela birjintasunarena, ez? Hau izango da zerbait askotan errepikatzen dela esan bezala garaiko bisualitate kodigoetan, eta da, forma horretan erretratatzea Jimenez kasu honetan, ari zen nolabait figura gora ipatzen, zen kontu bat modu honetan ari zen figura hori ez duintzen. Baina, karo, horrek ere bai gogoratzen digu, nondikan ari zen emakume hau lan egiten, ez? Nondikan posible zuten gizartera aurkeztu. Beste forma batzu garaian, oseikoak izango ziren adibidez, emakumeak bere gorputzaren arabera balioztatuak izatea, ez? Beti hori ere gaur egunen ematen da, baina garaian zen oso forma esplizituan, ez? Askotan kontatzen da ze polita zen margolaria, eta horren arabera lanak ere bai. Adibidez, hau da bineta bat, baina agertzen du zinden garaiko tonoa, ez? Dice, no puedo recordar si aquel crítico dijo que yo era una pintora impresionista o una pintora impresionante, ez? Edo adibidez, ondoko Mentxugalen kasuan, interesgarria da ere bai kontuan hartzea garaian osoikoa zela, margolari hauen lanak aurkeztea, baina askotan aukeratzen ziren lanak ziren emakume eder edo irudi femeninoen lanak, ze adibidez Mentxugalen lan gehienak paisaiak ziren, ez? Baina kasu honetan aukeratzen da kuadro hau nola baita azkenan horrek ere bai gehitzen dio konotazio bat Mentxugalen eman nahi den irudiari, ez? Dela emakume politaren irudia, ez? Eta gero gainera badagoen forma erretratu bat du, ez? Garaiko Hollywoodeko izaren antzera. Beste topiko batzuk, eskubiko ere bai izango da berriro ere Hollywoodetik datorren irudikapen hori, ez? Ematen du eskantunarena, ez, dela artista afizionadarena, edo ezkerrekoa Sokorro Jarzun margolari euskaldunarena da aldiz amatasunaren ideia, ez? Nola, benetan bilatzen zena zen emakumeak izatea ama, eta gero gainera denbora zeukaten horretan, horrelako kontu
bainozoak edo, ez? Kontu harinak edo margolaritza bezala egitea, ez? Baina aldiz, konturatzen baldin bagara, garaian, ondoko gizonak nola erretratatzen zirenez, konturatzen gara, zelako pixua zuen, depende ze gorputzean bizi zinenaz. Kasu honetan ikusi dugu abanguardietako abstrakzioko gizonak nola izan ziren irudikatuak, baina hori hemengo testu inguruan ere bai ematen da, ez? Kasu honetan dukagu Jorge Oteiza edo ondoan ere bai alako Txillida eta Oteizaren irudikapenetan agertzen dira gizon hauek oso kontu serio bezala ari direla egiten, ez? Ematen du beraien lana benetan datorrela intelektualitatetik eta ezain beste artista hutzatik, ez? Horrek ere bai gora aipatzen dituelako, ez? Beraien lan handi hori. Beste forma batzuk izango zen, adibidez, Euskal Herri mailan eskulturak izan duen garrantzi hortan, izango dira bai artista hauek lanean ekintza fisiko horretan erretratatzea, ez? Horrek ere bai daukala maskulinitatearekin ere bai konotazio handiak. Edo beste forma bat izango da, kasu honetan Amable Arias nola erretratatzen duen Arturo Delgadok, dela erabat artista bohemioaren irudia, ez? Dagoela hori erretzen eta ematen du inspirazioa ematen dionean hasiko dela, altxatuko dela eta hasiko dela margotzen, ez? Azkenean dira, hori, artista kategoriaren tipifikazio de estereotipo desberdinak. Eta, irudiaren kontu honekin bukatzeko, gustatzen zait irudi honekin bukatzea, hau izango da 70ko argazki bat, Jimenezena, eta hau, adibidez, lehenengoan ikusi dugunan ez bezala, kasu honetan irudi hau ezen prentxan aterako, hau izango zen gehiago katalogo baterako edo, ez? Eta, hor konturatzen gara ere bai, badela harlako modu bat edo estrategia bat artistak nola aurkezten duen bere burua, legitimazio prozesu horretarako baliabide bezala, ez? Agertzen zaigu hori erretzen, dago beste aldera begira, forma oso soian jantzita, daukate horlako zantzu, maskulino zantzua daukaten kutsu hori, ez? Eta nola horrek eramaten duen artista, artista kategoria horrekiko hurbilago izaten, ez? Azken finean, konturatzen gara, artearen historian, artista kategoria daukala izugarrizko pixua, ez? Pertsona horiek nola izan ziren ulertuak, errekonozituak edo ondoren goraipatuak, ez? Eta, bukatzeko, iruditzen zitzaidan aukera polita ere bai, baitza egin dugu, ez? Politikotasunaren ideiaz, eta nola horrek ere bai badituen beste txanponaren beste aurpegiak dituela. Eta kasu honetan gustatzen zait aldarrikatzea, Jimenez izan daitekeela aukera oso polit bat, dugun Euskal Herriko artearen historia ere bai, beste forma batean ere bai imaginatzeko, ez? Eta hori izan daiteke feminismo hartzen baldin badugu ardatz. Zain zuzen, Jimenez esan bezala, 9an jaio zen, 75an hil zen, eta ezagutu zuen 30ko hamarkadan eman ziren, emakumeen eskubideen alde eman ziren aurrerapen horietan, bizitu zuen. Adibidez, esandako lehengo 2000 urteko erakusketan, komisarioek bai kontatzen zuten, nola gaztetan adibidez eramaten zuen ilea tintatua rubioz, eta horrelako zantzu txikiek erakusten digute bere gorputzean bizitu zuela alako emakume modernaren berrikuntza haustura horiek, ez? Eta, gero konturatzen gara, erbestea jutea, eta gero frankismoan bizitza hurrengo hamarkada guztiek nola bai dela haustura bat, alako eskubide eta haustura horiekiko haustura bat, baina beste alde, badela ere bai forma bat ulertzeko Jimenez kasu honetan bitartekari bezala, ez? Galdu ziren aukera guzti horiek eta ondoren berreskuratzen diren horietako zubi moduan, ez? Ez dakit esplikatzen ari naizen nola bait. Baina izango zen pixka bat gogoratzen baldin badugu mamu presentziaren ideia, ez? Ulertzea, feminismoa frankismoan ez dela erabat hautsi, baizik eta izan zirela gorputz batzuk eta izan zirela pertsona batzuk bere barnean bizitu zutela, ez? Eta beraien praktiketan eta oso forma isilean eta oso forma bat txikian praktikekaren eman zituztela alako printzipioak, ez? Eta ikusiko dugun bezala, badago Jimenezengan horrelako kutsuak izan daitezkenak justifikapenak edo ulertzeko esandako ideia hau, ez? Adibidez, hau da, 50ko hamarkadan, lagun bateri egiten dion, gutun batean kontatzen du
y dile como un elogio que si yo fuera escritor y no escritora, escribiría dentro del estilo de las cosas como son, ez? Hau da, badago alako kontzientziazio bat, nondik ari zen bera gizartera aurkezten, ez? Edo beste justifikapen bat, edo behintzat beste guretzako ere bai iturri bat jakiteko ideia hauek eman daitezkela, izan ziteken Jimenezen liburutegi pertsonalean gordetzen zirela Simone de Beauvoirren Ila liburutegi osoa, ez? Azken finean, konturatzen gara, nahiz eta gero feminismoa kalera atera zen frankismoaren bukaeran, bazeudela horrelako etxe pribatuetan eta alako praktika pertsonaletan alako printzipio feministak aurrera eraman zituztenak, ez? Eta beraz, konturatzen baldin bara gauza hauetaz, mamu presentziaren ideia hori, ikusgarria ez dena, baina handagoena eta sumatzen dena, izan daitekela abiapuntu oso polit bat, orain arte ikusi dugun Jimenezen ibilaldi guztia, ikuspuntu feminista batetikan ulertzeko, izanean beste etniako emakumeak irudikatzen, edo bere buruari zenean kanonaz bestelako emakume bat gisa aurkezten, badago alako irakurketa posible bat, ez? Eta berriro ere horrek emango zigun aukera, beste genealogia horiek imaginatzeko, ez? Badagola posible eta gure Euskal Herriko arteren historia badela erakutsi digutena, baina askoz ere aberatsagoa, ez? Askoz ere horrelako printzipioak eta horrelako identifikatuak senti gaitezken beste lanak ere badaudela, ez? Da gureak direla eta guk ere gure egin behar ditugula, ez? Eta, pixkat, genealogian ideia ere hartuta, pixkat aldarrikatzea Jimenezek zelako eragina izan zuen ondorengo, batez ere emakume artistengan, gizonengan ere baina emakumetan ere ez. Hau, adibidez da 60ko Madrilgo erakusketa inaugurazio batean, hor dago adibidez Nadia Huerba, izan zela garaian emakume abstraktu ere oso errekonozitu bat, ez? Eta horrelako konexioak egitea, polita da. Adibidez, niri gertatu zait, bestelako artista desberdinen etxeetara joan, eta ikusi beraien bilduma pertsonaletan zeudela Jimenezen lanak, ez? Berriro ere dira konexio ez ezagun hoien bargibidez. Edo adibidez, Amalia Abia dela Lucio Muñozen emazte izan zena, zela margolari ere oso errekonozitua garaian, bere autobiografian kontatzen du nola Donostira etorri ziren eta Jimenez ezagutu zuen, ez? Eta horrek halako eragina sortu zuela bere ganez. Berdina da, azkenan ideia da, berdinaren adibide desberdinak, ez? Edo hau izango zen, hemengo Mentxukalden erakusketa batean, ez? Erakusten digula izan zirela beste historia batzuk, ez? Ez ditugunak ezagutzen, baina, hor daudela eta gure zain daudela. Eta, bukatzeko, ekarri dut hau, da leheno ikusi dugun elkarrizketa baten beste zatitxo bat. Eta nik uste dela ere pixkat ere bukatzeko eta hitz egin dugun guztiaz ere hurbiltzen gaituela Jimenezen jarrerara, ez? Daukalako feminismo esentzialista bat, eta idatzia dago garaiko euskeran, baina, dio. Begira, ni familia soil batekoa nauzu, ingenieru batekin ezkontzean ordea, ekonomia ardura guztietatik askatu nintzen. Baina beti gorrotu izan dut emakumearen egikeria eta irakurtzeari ekin nion, astronomiaz, literaturaz, politikaz. Sakontzeari heldu nion. Beti saiatu naiz irakurtzen, ibiltzen eta enesen arraren mailan eta nerekin harremana duen jendearen mailan jartzen. Gizonaren mailakoa izan behar duela emakumeak uste dut. Lan egin behar du eta familiaren ardura eraman, eta behar baledi, etxearen pixua eta martxa ere bai. Gizon asko osaixola gabe baita honetan. Emakumea utzia izan da. Bera eta gizonak terreno askotan bazter zezala utzi du. Orain kostako zaigu posto horiek eskuratzea. Emakumeak behar duena hauxe da. Pertsona izatere heldadila. Eta honetarako ez zait iruditzen, ez familia, ez lana ere utzi behar duenik. Ez. Eta, pixkat hori izan da guztia. Espero dut behintzat eukitzea harlako egusto bat orain Jimenezen gana, ez? Eta bere lanak ere ikustean, behintzat aktibatzea esan ditugun kontu batzuk. Eta, eskerrik asko.